Agurtzen nahi gela mentxe, Euskaldunak agurtzeko era asko dauzkau, eta, bueno, pixkatera oika aztertuko diteu, ze agurtzeko erak dauzkaun, adibidez izaten da, lehenengua, dala agur zuberoa abestuaz. Agur zuberoa normalian kuadrilako bat lanea kanpo juten danean, edo bigotia dakalako beste herri batea bizitzea joten danean, soziedadian edo jatetxe batian, beti dago kuadrilan trekitilari bat, edo dultzainero bat, edo txistulari bat, agur zuberoa jotzen diola. Ta agur zuberoarekin, zorionak zuri abestiarekin bezala pasatzen da. Momentu luze egin jaitzen dela, joaten da nantzat. Zatek, 3 minutuko abesti jantzun behau, antxe ezin aguantatu izan jantzun da, agur zuberoa, eta berriz bis bat egin da, eta azkenian, esaten du tipua, bukazazue favorez, baniko bat. Abesti polita da, baina, momentu unkegarrientzako, momentu hori luze egin da. Bai, asko luzatzen. Bai, zugarrazen, bai. tonu altu da, agur zuberoa, jatzen da, Beste Euskaldunak ere agurtzeko erabiltzen diteu onomatopeiak, beti onomatopeiak, Dios, ezin detela ondoin, ni logopeda baten amakun behar den. Bueno, onomatopeiak eta hitz itxusiak, bai. Lan gutxixia marra egiten oten duan. Bai, igual horretik izangoa. Ea nola, onomatopeiak eta hitz itxusiak. Euskaldunak oso onomatopeia zaleak gara, igual urrutitik agurtzeko erabiltzen diteu, horako gauzak, eta horako gauzak. Eta, hortaz aparte hitzak ere erabiltzen diteu. Adibidez, aio, gero arte, baino beti koletilakin. Euskaldunak ere koletila zaleak geralako. Adibidez, aio, baino beti puntila basartu behar dugu esanez, aio, ibizi eizi putakumia. Horako gauzak. Aio, earki abile nazkar, ja, beti hitz itxusi batekin. Manila dakau agurtzeko beti, latigilo, horrekin. Esanez, ondo zaude, baino, ibizi eizi putakumia. Bai bainako teoria berriz arteat zaigu, eta holaxe. Bueno, onomatopeia, ez zetela naite itzen. Onomatopeiak alde batera utzi, eta telefonotik Euskaldunak agurtzen gea, batipat nire amari asko kostatzen zaio telefonotik agurtzea. Ze pasatzen da? Telefono bat baukazu eskura, hola, ikusi, ne amak ala zitzen du, aio, izan mamatekin itzegiten du, aio, bai, agur, bai, ondo segie, bai, aio, bai, bale, ikusiko gea, bale, aio, bai, bale, eta desan gertitzen da. Eskerrik asko maida. Ama, favorez, moztu zazu, agurra. Asko zen praktiko goa da, aurrezku bat lantzatzea. Eskerrik ja. Esatzen, agur, aio ikusiko, nire oso sekuan, esaten, aio, klak, baino, aio, bai, beraino. Zertik egiten du beraino? Eske telefono oso baju da, guetxien, inun pasatzen zena. Adineko pertsona bizi dia eta telefonoa goien utzi beharrian, olako mueble txiki batian lurrian usteue. Ta, karo, Geo gerrik, karo, ustazu berriz telefono hor behian. Eski ez detu lertzen, ama, favorez, kanbia zazu telefono jartzazu, arma jo gainean, mai gainean, hola. Oinalambrekoa. Oinalambrekoa, ez que oinalambrekoa dela, 2014 urtean. Ia zen, leheno, baina, oira, zura ma hipster da. Hipster Oixe, bai. Nidaka hipster metropia daka. Bueno, telefonoak ondo, eta, atentzioa ematen diate, txango batera doazen aurrak agurtzen dituzten gurasoak. Lehenko autobus bat ikusi nun ere herrin, eta umiek zijoesten eskursio batea, eta gurasoak, haizue, gamarrako piztina edo trekuarri bat ikusta. Ez dijoaztila Leningradoa, aio. Eskursio bat dala, aztiela, los niños de la guerra. Favore, itzuliko, jala, bostetako, ez, 40 urteta. Ze pena, aio, eta no dijo ez diunek. Arretu nintzen, horak ebantzian agurtzeko gurasoa dakaten eta hori, guraso euskaldunak. Ez da beste herritan basatzen da, baina. Hori paso jaten, semien lehen da biziko txanguan, bi egunetarako juntzen, astitzea akorratzen. Oso urduri pasatu nituen bi egun horreik, lehen da biziko zarako. Gero ja, oitzen zara, baina lehen da biziko, pena ikaragarrezko eta buelta arte, ez nintzen lasai egon. Eskerra Moskura etzen joan, ez? Gerratik iesi. Eskerra Nafarroa juntzen. Agurtzearekoaren badaude zapuztaileak edo agofiestasak agurtzeko esaldi hau erabiltzen dutenak. Bihar goiz esnatu behar dut esaldiarekin agurtzen dianak. Zu, antxen, lasai zaude kuadrilla hartian, da beti batek esaten du, bihar goiz esnatu behar dut. Eta guri zein porta zaigu. Bestiek esnatu beharko dugu, ez da? Bestiek esnatu beharko dugu, ez gara. Atxaldeko zazpik arte hogian, bai, baina,
bueno, hoxe nahi nuen esan, Bilar goizen esnatu behar dut, beti aitzaki jorrekin jarri eta etxekuten direnak. Esatek, bueno, agur bani joa, ez, Bilar goizen esnatu behar dut. Eta beste koletila baten badaukau, Euskal Herrian asko erabiltzen da, bo-rekin hasten diren esaldiak. Beti agurtzeko, aldeiteko, esaten da, Bilar goizekin, ni banua. Etxeakuteko garaia bada, giro arraiteu baino Bilar goizen esnatu behar dut. Bo hori, komila artean, asko gustatzen zen, bai. Buenoren komprimenzazio bada, ezta? Bai, onomatopeia. Hoxe, bai. Winzipen sartutako bueno bada. Ipagadi, agurtu beharren gerdek. Bai, egia, eta bueno, agurtzeko. Eta gu, asko gustatzen zain ere herrin gizon asko edadekuak iten duena, agurtzerakoan bere kasa izketan jarraitzen dutenak. Hau da, bueno, izea, Jaimea, jo, bueno, itxen bai beste Andria zarrotuko, eta bilak separatzen dira, eta izketan dihuazti, bata besti gintzun gabe, eta arpegia biletu gabe, bai, beste, muturtuko jo, eta bilak jo, gile, osibia, eta ez da gizera, Yo sé, satezue, ya, satezue. Mikel Pagore! Izugarria, Mikel Pagore. Hasta le nian, Jaime. Hasta le nian. Paro zeilatzea, gondaro dut. Bai, aio! Tondo bizi, aio tondo bizi.